Teknologiak aurrera egiten duten heinean, ematen dute aukera lehen egindako lana berrikusteko. Berak bere lehenengoko proiektu bat, gaur egunera ekartzeko asmoa dauka, eta kasu honetan antzeko zerbait egin dute ikertzaile hauek. Zer egin dute? Orain dela 80 urte egin zuten gorputza atalen mugimendua ze atalek kontrolatzen duten garunean, hori mapa modura adierazten zuten. Ze botoik zapaldu beharko genuken, gorputza atal bakoitza mugitu beharko bagen. Hori da, nola kontrolatzen den hori, eta hori egin zuten elektroestimulazioz, eta orduan mapa horrek, gune motorra deitzen zaion edo eremu motor horretan, hortxe azaltzen dira gorputzeko atal bakoitzak nundik justu zehazki kontrolatzen den hori. Eta hori, ari ziren ikusten orain, erresonantzia magnetiko funtzionala erabilita. Eta teknika askoz finagoa, eta orduan egin zuten mapa zehatz bat. Eta da non konturatu ziren, gune haiek bere garaian identifikatutakoak, baietz berretsi zituzten, zeukatela bakoitzak zer ikusia gorputzatal jakin hoiekin, baina bazeuden baita beste eremu batzuk desberdinak itxuraz, egitura desberdina zuten gainera, eta ez zituztela kontrolatzen gorputzatalen mugimenduak baizik eta beste erabateko funtzioak. Eta funtzio hori da hain justu, gorputza eta pentsamendua lotzen dutenak. Adibidez, orain arte etzekiten, zergatik ariketa fisikoa egiteak aldartea aldatzen digun. Askotan, ezakit, umore txartuta edo balima gaude, laguntzen digu. Baikorrago egoten, edo animatuago. Hori da, optimistago, eta depresioan kontra adibidez, hori ere, tratamentuaren barruan ere ematen da, ez da? Mugitzeko aholku hori. Antsietatea daukagunea zergatik mugitzen garen. Batetik bestera zergatik ibiltzen garen. Bai. Eta gauza horiek barneratuta dauzkagu, baina etzekiten zergatik eta gainera garunean nor arduratzen zen, zegune, arduratzen zen hortaz. Justu gune horiek, aurkitu dituzte, 80 urte geroago. Hor sare bat edo egongo litzatekela, ez? Bai, dago sare bat, SNC deitu diote, eta horrek azaltzen du baita, goain dela gutxi egin zuten ikerketa hau, baina lehendikan ere frogatuta zegoen, adibidez, ze importantea den emozioen adierazpen fisikoa, mugimendu bidezkoak eta muskuluen bitartez, gero emozioien prozesamenduarekin lotuta. Eta esate baterako, botoxa ematen dutenak arrazoi estetikoengatik, ximurrak eta ez markatzeko eta ez areagotzeko, konturatuta zeuden, emozioak ulertzeko, empatia deitzen diogun hori, gaitasun txikiagoa dutela, azken finean, haiek ez eukitzea gaitasuna emozioiek adierazteko aurpegien kinuen bidez, oztopatzen die ulertzea besteen emozioak. Eta hori azalduko luke orduan, orain, logika badauka horrek ere bai, ez? Egia da, parez pare daukazun horrek ze irrifarra edo ze aurpegirun, askotan hori bera eragiten dizula, ez da? Zu zer hori ere makal xamar egonda, baina ondoan olako irrifar jator batekin edo datorkizuna badatorkizu. Bai, kutsatu egiten da, eta gaina komentatu genuen, oxitocina nola da. Horretarako ez, egia da, terapia batzuetan erabiltzen da tikak zuzentzeko, eta beste espasmoetarako, eta beste gauza desentetarako. Daukala bere alderdi ona estetikoaz gain botoxak ere. Baina, estetikoa baldin bada, ni naiz hartuko ezer epaitzera inundik inora, gainera ez da nere egitekoa, baina komeni da jakitea ondorio horiek batituela. Ni behintzat pentsatu nuen, norbaiti oso argi utzi behar badiozu, semaforoa berdean egon arte ez duela zerkatu behar, eta gorrian mesedez ez aurreatzeko, ume bati hori esatia, lasaitasun arpegiakin oso eraginkorra ez duela izan behar. Hori da, baina gehiagizko larritasunarekin ere akaso komeni ez? Ezakit, baina nik uste argi guztia komeni dela, bai. Ikus dezala aurpegian... Bai, serio ari zarela. Esan dut lehen urra hunditan sartu egin nola zeuretara guaz. Gaur jabetuko zara gaiak oso ongi josiko. Dena daude josita. Julio Ibarrari omenaldi egiten ari garela dirudi, arek teleberrian ala baina gainera gobidatu guztiekin eta gai guztiekin. Lehen plastikoa zaritu gara, eta iragarri dut nik ere zeboa bota dut, amua bota dut, esan ez, itxaso barean,
lehendik ere aipatu izan dugu, ez da, plastiko handiak, kopuru handiak daudela, uharte modukoak ere osatu direla, eta hain zuzen ere, orain arte, itxuraz edo ikusteko soilik estorbu edo egiten zigun hortan, jabetu gara, bertan ekosistemak ere iaia sortzen hasi direla, eta bizitza ere sortzen hasi dela bertan. Bai, paradoxikoa da, baina, bueno, bizitzak ze gaitasun daukan egokitzeko eta berritzeko, ez da, erakusten digu honek. Aldi berean, ukaezina da, egiten duten kaltea, askoz handiagoa dela, hori baino, baina, bueno, uharte hauek sortzen dira, eta uharte erraldoiak dira, ezaki, penintxula lau aldiz, adibidez haietako bat, ez da, Ozeano Barean dagoen hori, eta da, itxas korrontek hartzen dituzte horrelako zurrunbilo batzuk osatzen dituzte, horiek oso, eta zu jakingo dezu, gainera, klimarekin eta orekatzeko klima eta ze garrantzia daukaten, eta justu orain berotzearekin eta, bueno, larrituta daude zientzialariek horrek korronte hauei zenbateraino eragingo dien. Kontutan izan da gaina, niño, ez, eta niña eta fenomenoak ere hortxe ditugula, eta ez da latxantxetarako kontua. Inundik inoraz, gainea, bueno, mugitzen dituzte baita ere, eta temperatura gradiente horiek, espezieak elikatzeko erabiltzen duten, katetrofiko osoarekin zerikusia dauka, orduan, bueno, zurrunbilo hauetan, metatzen dira neurri guztietako plastikoak eta mundu osotikan datozenak ozeanoetara. Eta horiek, bueno, esan bezala, noski, kalte handia egiten dute, batez ere itxasegazti eta animaliek eta jan egiten dutelako askotan pentsatuaz janari pusketa diela, eta gero hile egiten dira, eta bestela ere askatzen dituzten toksikoengatik. Baina, orain ikusi dute, bihurtzen ari direla kostako espezie bizileku, eta hori ez zuten inundik inora espero. Kostan, pentsa, kosta gelditzen da, milaka kilometrora. Kostan dauden bibalbo eta beste espezie txikiek, bueno, bidaiatzen dute, garraiatzen dituzte plastiko hauek, eta iristen dira araño, eta gai dira han ugaltzeko, eta komunitate berriak sortzeko beste ezaugarri batzuekin kostan ez dituztena. Lurraren gainean habitat bat sortzen den bezala, habitat hori bera erreproduzitzen da, zer, eta plastiko gainean. Claro, eta daukate beste evoluzio bat, ez da, oso interesgarria, da evoluzioa zerotik abiatzea. Eta orduan, bueno, orain jarripena egin nahi diote, eta erakusten du espezie haiek kostakoak zirela, ez mugatuta zeudela ekosistema horretara mugatuta zeudelako baliabideengatik, edo ez direlako gai beste norabaitera joteko baizik, eta, bueno, garraio biderik ez zutelako topatu. Baina itxas zabalean ere, ugaldu daitezke eta hasi daitezke, eta hori ikusten. Bizitzak beti asmatzen duela zirrikitu bat bilatzen aurrera jarraitzeko, ez da? Bueno, zientziak egiten duena da aztertu eta ikusi, eta askotan, aztertzen ez dena ez da ikusten. Eta horregatik, bueno, interesgarria da, sortzen direnean tresna berriak, garunean gertatu den bezala, ez da? Orduan, topatzen dituzte gauza berriak, eta kasu honetan hori xita. Ikertzen ez dena, ez da existitzen, horregatik behar ditugu ikerlari finak, eta ikerlari fine horiek behar dute bere aitortza. Bai. Eta zuk hemen tarte honetan askotan aipatzen duzun bezala, ikerlari hori emakumezkoa baldin bada, aitortza ez zaio behar bezala iristen. Askotan, erdi izkutuan geratzen direlako. Horregatik justizia egin behar izaten da, eta atzoko bertako albistea da, ez da, justizia egin dela, zuk inoiz aipatu izan diguzun, Rosalind Franklinekin. Bai, bueno, ez dakit justizia egin da, baina behintzat garbi gelditu da bere ekarpen zientifikoa, haiek aitortza ofiziala jasotu zutela Nobel sariarekin, haien parekoa izan zela. Rosalind Franklin, justu, da adibide aipatuenetakoa, nola gertatzen diren horrelako diskriminazio kasuak zientzian, kasu honetan emakumezkoa izateagatik, eta beste kasu batzutan, izaten da jatorriagatik, eo klase sozialagatik, ez da? Baina, bueno, kasu honetan izan zen, berak lortu zuen DNA-den egitura argitzeko gako izan zen irudia, eta argazki ikoniko bada, eta izena du 51, baina egitura azaldu zutenek, gaina justu, atzo betezian 70 urte artikulu ura argitaratu zutela
Nature aldizkarian, Watsonek eta Crickek, horiek diala aitortza guztiak eta merezimendu eta sari guztiak jaso zituztena, Wilkinson egin zuela lana Rosalind Franklin-ekin, arek ere aitortza jaso zuen, eta Franklin-ek ez zuen jaso, hila zegoen ordurako, eta egia da Nobel saria ez zaiela ematen hilakoei, baina bestelakorik ere ez, eta are gehiago. Artikulu hartan, Rosalind Franklinen lana erabili zuten arren, ez zuten alakorik esan. Claro. Eta nolabait ere hor arrazoia zen Rosalind Franklin emakume izaki. Bai. Motzagoa izango zen noski eta komatxo artean, Ez dezola inork ezki pentsatu, baina claro, arek ez zuela irudia ulertu. Hoxe. Haren akatsa, emakume izatearekin motza, eta orduan ez du irudia ulertu. Hori Watsonek eta Crickek eta ez ziotela aitortza hori egin, baizik eta gainera gero ere ukatu izan zaio ulertzeko gaitasun hori izana, eta bueno, bakarrik izan zen nolabait, jostuna, ez da? Eskulana egin zuena, eskulana bai egin zuen berak, bueno, are gehiago, bere laborategiko kide batek egin argazkia, kide batek egin zuen, baina, bueno, argazkia berea zen, eta lana egin zuen, baina ez zuelakoan ulertu edo, eztabaida hori urte askoan izan da. Eta atzo argitu zuten, dokumentu batzuk garai hartakoak eta berraztertu dituzte, ordura arte ez zituztenak ikusi ere egin, eta hortik ondorioztatu dute, baietz, egiletza egiturari dagokionean, lauen artean banatu behar dela. Eta dokumentu horiek izan dira batetik, pentsa, kazetaritzak ze garrantzia daukan horretan. Ondo egiten denean, Argitaratu gabe gelditu zen, artikulu baten zirriborro bat topatu dute, eta zirriborro horretan zuzenean galdetzen zion kazetariak Frankini eta azaltzen zuen, hor ikusten da baietz, bazekiela zertaz ari zen, eta bestetik, bere taldeko batek, Watson eta Cricky idatzitako gutun batean ere ikusten zen. Orduan, bueno, ja ukaezina da, eta horregatik, merezi du. Tarte honetan, gaur ere garbi geratzen ari dena da, batzutan, historiaz ari garenean gehien batzuk esaten dute, bueno, zertan itzuli aspaldiko kontutara. Begira, gaur garbi geratzen ari da, tarteka aspaldiko kontuetara ere itzuli beharra dagoela, gaizki egindakoak, okerri egindakoak, konpondu daitezkelako neurri batean. Bai, eta gainera, eredua jartzen dute, hemendik aurrerakoentzako, orduan oso da garrantzitsua nire ustez. Bai. Eta gaur egun mekanismo horiek ere, haute dauden edo, galdera hori berriro egiteko ere, balio digu, ez da?